Eta bea, egoteko aukera aukido, eta zorionak. Ederki, Bamai Arbina merezi duen bezala. Hobentzen, ari dira, guk 15-ekin jarraituko dugu. Bostarekin Kepa Zamakola, aipatutako Ibartarra, 6arekin Richard Moagututia, 7arekin Joan Tudela, 8arekin Oier Goia, 9arekin Mikel Aizpurua, 10arekin Dani Kroll, ikusten dugu, dagoeneko iritsi eta lehen partidan jokatu egingo duela, 11arekin Phil Hasford, 12arekin Jeremias Palumbo, 13arekin Cory Simpson, 14arekin Iñaki Puyadena, eta 15arekin Dani Aizpun. Eta Gernikaren aldetik, Martínez, Bilbao, Urrutia, Inzuntza, Zabala, Ortiz, Maguna Zelaya, Sala, Long, Latorre, El Sayed, Barandiaran, Soboie, Olaeta eta Castiglioni. Hau gero ikusten dugu, Bizkarrezurra, etxekoak, eta bueno, abizenagatik kanpotar pare bat iru, ez? Ba, geixo ere bai, Bai. Bai. Daukeu, zortzi zenbaki esala, Richarren lagune, Samoa ere bai. Gero 6 zenbaki guztet Argentinarra dela, eta gero amairue da ingelesa. Oso jokalari hona. Beraz, ondo indartuen talde hau ere, aurten? Bai, aurteneak... Beraz, ekonomikoki lortu du, orain dela pare bat urte, galdu zuen estabilidade hori bintzat, egonkortasun hori? Ez, asenta bindean, nortasune hartu du. Hartu dute berriz, ez da itzuli dira horra, eta... Ederki, basi da partidua, eta ea, zer ematen digun, partida honek ea zer ematen digun, Anpo Ordiziak aurten. Hortxe baloia atera, eta... Lehen melea, izango dugu. Pixka bat indarrak neurtzen hasteko. Bueno, egia esan, lehen urtean, aurreko lan horretan taldea, esan dezakegu nahiko ondo egontzela, ez? Hortik agian, baugan Lomaxek jarraitu izana, ez? Bai, haxe da, melen nahiko ondo bilinen, tutxen ezain ondo. Ez, hori da. Batera dute baloia Ordiziarrak, Jeremiasek aldamenera, Korirentzat, honek Phil Hasforri ostiko zaurrera bota du, Castiglioni baloiaren bila harrapatu du, lurrera bota dute, eta bitaldeak. Abantaia daukeu, oso ondo. Filek ostikatu du baloia, eta baloia ez bali daukezu izen zituzte plakatu. Orduan, plakatu dute, karga indiote, orduan, zigorropea gure alde. Ederki. Baea, taldea zein tentsiorekin ateratzen egun, egia esan, nabarmentzekotan lehen urtean taldearen ezaugarri bat, irregulartasun hori, despiste temporal horiek, ezta, psikologikoki agian egin zuen taldea kale gehiago, ezta, jokoan edo fisikoki baino, ez? Alaxea, bai. Azken finean buru gaintzen do, kontaktuko giro baten, gerra txiki desente die, bataia izan da bezala, guda txiki die, eta orduan beti irazi darrako zu betira. Eta gesten bazea, azken finean hori da garantzitsuna. Ederki, Tuxia. Atera da, baloia Gernikarrena da, hortxe baloia atera nahian dabiltz, atera dute atzera, bederatzi zenbakia, Long dugu, honek aldamenera. Kendu diote baloia, gure da baloia. Kendu diote, berreskuratu dugu. Guazen kontrarasora, guazen Richard. Ederki Richardrek aldamenera. Geratu dute horretzeko jokalarea, baina Cory Simpson da, aurrera egin nahian dabiena, eta kanpora joan da. Bai. Ea. Lehenengo tuxe, kalein dugu, oain tuxe, ea lapurtzen dugu. Gernikarrek aterako dute orain honetan. Eta ikusten dugu, pasaren denboraldian azken partiduetan Richard 7 postuan jokatzen ikusi genuen, 8 postuan baino gehiago, eta gaurkoan 6 bezala atera zaigu. Ba, hasi da, Oier Goia dau. Hor, 8 postun, oso jokalari indartxue. Eta azken finien, Richarren sasoi hori erabiltzen duzu, plakajetako. Beste lan baterako, ez? Hori da. Plakajeko lantzako. Defentsa oso nahiten do, ez bakarrik plakajen gati, baizik eta nolako plakajet ditun. Buf, ies egin du hor, Gernikako jokalariak, aldamenera, saiedentzako, baina ederki hor Ordiziarrak eta abana izan da gainera. Baina, aztibilidea Ordiziarrak behin eta harrapatu dute. Bai, lasterketa ederra hau du, Castiglioni uste izan dela, 15. zenbakia hor bi jokalarien artean ederki ies egin du. Bai, eta 11 jokalari Gernikarra da, bueno, ez dakit nungo dan, baina urte asko Gernikan txikitatik jokatu duna, da oso azkarra da, nik beran kontra golastu dut. Eta jokalari azkarra da. Azkarra da, txikie da, baina oso azkarra.
Baina, ez du gaur, lasterketa luzegirik egiten, Atzeak egin dezala, ez? Hori da, atzean nahi duen guztia. Filen atzetik asunta. Hori da. Ba, hortxe ederki, Oier Goiak aldabenera, lasti, pasea altu joan zaio, bere buruarekin asarratu da, Idia Zabaldarra. Baina, kontuz, azkar atatzeko... Bai, bazirudien baiez, baina ez, azkenean, tuxe ateratzeko denbora hartuko dute, bizenbakia Bilbao, hau ere, urte mordoskara dara matzan, mutila ez? Betikoa. Hori da, ematen du hortzegoela, ez? Taldea egintzutenean antzegoela, ja, ez? Bai. Ba, atera dute, ongi edo, gaizki Gernikarra, baloi ordiziarrentzat izan da, Kori Simpson aurrera egin nahian, baloi aldamenera utzi du, bota dute jokalaria, baloi atera nahian dabiltz, Mikel Aizpuruak, aldamenera, Kepa Zamakola, Ibartarra da hori, lurrera joan da orain, Ordiziarrak burrukan hor, baloi horrek gurea izan behar du, Mikel Aizpuruak atera du, ongi Dani Krolentzat, ostikoz aurrera, Fil presiora, Castiglionik harrapatu du, ondoan du Esaiet, baina ez ostikoz, kanpora botatzea erabaki du, ez da urrunegi joan. Eta bain tutxe gurea, irabazi beharrekoa, eta nik mola egingo nuke. Molaren bila joan zinateke? Bai. Aurlarien indarra baliatu eta metroak egiten joateko? Bai, azken finean aurkariren erabat aukera gauzi probatu behar die. Leheno, luze jolastu dugu, hain guatzen ditea mol bat, bultza gaitinez, ea ze fetxauken Gernikak. Hore, aukera ezberdinak probatu ez, da bixat beste taldea lastima alde indio ikertzen joan, ez? Alde indio aurraka, mela izango da, Gernikarrentzat. Baloi hori beraiena da, atera nahian dabiltz. Ordiziarrak hor borrokan, Oier Goia bultzaka zebilen. Baina, azken finean... Ez zaigu hori komeni, jokatu egin behar dugu. Ez, baina Oierrek ondo indo, raka montauta zion, eta etzuen ateatzen. Da, molestatzen hasi da. Zure zelaitik molestatzen. Igual hankasartze bat lortzen zu, eta beste taldean hankasartze bat, eta ondo tortzen. Eta horrek baloia berreskuratza ekarri dezake ez? Baina, hasi da. Ederki, gaurkoan aipatu dugu berrikuntza, Dani Kroll lehen partida denboraldienetan jokatzen duena. Nun izan du? Hongkonen edo nun izan da jokatzen? Hongkon Eskotiz, handa jolasten. Hongkongo Eskoziarretan jokatzen aritu da. Bai, bakizu Hongkon leheno oain Txina da, baina garaien Britaniar kolonia zan. Britania eso zeren, da rubie oso... Kirol maitea da, bai. Bai, eta orduan ba hori. Eta zer moduz joan zaio? Ba, usteet ligako puntuatzaile handitaro izan dela. Bueno. Aurrera, jokoan jarraitzen dugu. Abantaia aukeu. Jose Gaber Malkorra aurrera egin nahian, lurrera joan da, azkarratera dute Ordiziarrak hortik. Alda benera. Baina abantaia... Ies egin dio. Abantaia aukitzen mantetzen. Abantaia aukeu haindik. Eta... Da behitu zien don filek. Baloia jartzen nahi dienai, baloia kendu die, azkarratatzeko itxurakin. Epaia kontuatzez bazan, zer, beste baloia, beste zelaiaren beste puntantzion. Baina azkenen ez da ondatea. Ba, tuxearen bila. Fil, tuxearen bila Ordiziarrak. Eta beraien 22 barruan gogoratu hutsna jarraitzen duela markagailuak, 7. minutuan gaudela. Eta oraingoz pein eipein, beraien zelaian gaude denbora guztian argaitz, eta hori ona da. Hori bai, baina. Hori osasuntxoa da, ezta? Bi tuxetik bi, kale. Ba, bai, hori ere egia da, hirugarrena. Atera Jose Gaber Malkorrak orain honetan bai, Kepa Zamakolak. Molbidez aurrera, baina horri egin du, Asier Alvarez deulatek. Baloi atera dute, Richard Mogotutia. Entxegu marrara iritsi nahian, geratu dute, Mikel Aizpuruak baroi atera, atzera. Dani Krolentzat, lastima, ies egin dio Phil Hasforri, abana izan da. Lastima. Lastima, hartu izan balu, bidea egina zuelako. Ba, keinu gurutxe faltsukin da bidez, ja, tartea hinda zeuken, eta, jo. Lastima. Baina, zuk aurkaririk baloia galdu pista galdu bezan, ite itxutzu gurutzek eta hori, baina zuke momentu baten galtzen duzu. Hori da, bai. Eta orduan, espero etzonen etorri zaio baloia, eta alde dio, lastima. Hori, hain ongi egin dute gurutza, beraiek ere despistatu egin direla, ez? Bai, despista, bai, ez dakizu baloia noiz iritsi behar den, ez, eta... Ergi, Melea, izango berriz ere, bi taldeak bultzarako prest. Tuz guzti galdu ditugu, bueno, hau ezik, eta Mele guzti irazi dugu. Ea, beste hau irazten dugu. Hau ere irazten dugun. Ba, hortxe da, lastima horri esan. Gurea da. Bai,
Bai, gurea da. Bai, berreskuratu dugu, atzera Mikel Aizpuruak, Danik Rolentzat, honek aldamena mugitu du. Laguntza behar du, Nor genuen, Dani Aizpurutzen, Iñaki Puia dena. Guazen Asier badelate. Asier aurrera egin nahian. Aldamenera, Ordizarra mugitu. Bai! Iritsi gatxe unberrara, lastima! Iaia gainean geratu dute, eta ez da iritsi entxegoa egitera. Marrazainak ezak izepitatuko hon. Lastima, gertu izan dugu. Eta badugu gogoa, denboraldiko lehen entxegua ospatzeko. Bai, Iñaki bitu zein don, Iñaki oso bizi onda, eta Tuxe gure alde. Kanpoa irten aurretik baloia eskatu do, eta Tuxe gure alde da. Bueno, 5 metro da, bai edo bai, oain gortan behar dugu. Tuxe hon atera. Bai, eta iritsi behar da, horra, nola edo ala. 9. minutua. Ederki, gure da baloia, aurrera oso ongi, jaunda hori lurrera joan da. Ordizarrak, baloia atera nahian, ongi, gertu gaude, gertu gabiltz, burruka jarraitu behar da hor, pixkanaka, kolpez, kolpe, baloia atzera, ies egin dio ia, baina ez, Richard agotutia, eta bai, entxegu marrara iritsi da, gerturatu egin nahi du, ostikoa errazteko, eta lehen 5 puntuak, denboraldi honetan Altamiran, Richard muagututiak sartu ditu, eta ez dira azkenak izango, egia esan, etorri zen egunean, ikusi genuen jokalari indartsua zela, ikaragarrizko potentzia duena, baina gero gainera lana egiten du, ez? Eta hori nabaritzen da, eta profesional bat eskatzen zaiona da gainera, ez? Alaxe da, bai. Samoarra da berez, jende Samoarra fitxatzeko oso nortasun aldakorra daukie, eta hori izaten da handikapa. Baina Richard etorri zanen, kurrikulunen bagenekion oso nazukela, baina pertsonalki beti bildur hori ez, integratuko dan, ez? Baina oso... Bai, lanerako gogoarekin etorriko den, ez? Lanea etorri da, oso pertsona alaie da, danan lagune, egizan da poza ematen do behagin dizketan etea, beti alai dau. Eta joku nuna da, eta pertsonalki, betu, ongi etorri izan daia, eta espero ezagun urte askotan hemen oteko. Hori da, bigarren denboraldia du, eta espero ezagun egunen batean uste edo izatea mai altuago batetik deitu diotelako. Seinale hona izango litzateke hori. Eta datu esanguratxua da, iaz, denboraldi bukatu horretik, beha etorri izan, direktiban gana, beha juntzan direktiban gana, esanez, ze intentzio genduken, zehon berarekin. Jarraituko zonez, beha oso guztu dela zeula, eta bere jarraitu nahi zuela. Beha oso guztu dela eta jarraituko zuela. Eta zundaritza guztora. Ederki, Ordiziarrak erasoan hor, ostikoare sartu dugu, hemen hizketan hasi gara, despistatu gara, eta ostikoa ikusi ere ez dugu egin, 7 eta 8 Ordiziarrak aurretik 11. minutuan, eta erasora berriz Ordiziarrak. Jau Perez, Egamarra, betiko kemenarekin aurrera, lurrera joan da, baloia, atera dute, Mikel Aizpuruak aldamenera ies egin die lastima, baina berreskuratu dugu, hori bai Dani Aizpundea. Oiergoia, zan hori, Oiergoia. Oiergoia, txitxoneragerekin gehiegi, atera zezkigu gaur. Bai. Arpegirik ez dugu ikusten. Nik korrika egiteko eragatik eta zotzen dut horregatik. Azken finen, urte asko da hor, eta orduan korrika egiteko eragatik eta zotzen dut. Lastima, aldin dio baloiak, melea gerrikarrentzat. Eta txitxonerarekin ditugunak, 15arekin Aizpun, 10arekin Krol, eta 8arekin Goia, ez? Eta asiran Richarreke beroketa txitxonerakin indo. Da kendu do. Ederki. Aurten ere, agian gaur falta da, baina aurreko partidan 15koan atera zen, beste jokalari bat ere izango da. Normalean zelaian ikusiko duguna, behasa indarra ere da Aizpun bezala, Mikel Alvarez, ezta? Bai, hasi da, aurreko titular ibili izan, gaur kontan ez ustet ikusi da daula, eta baita ere txitxonerakin jolazten da, osea, hemendik aurrea, arazo gehiago. Hori da, bat gehiago. Ederki, hau gainera, Burgosen aritu da orain arte jokatzen, ez da? Taldea maila zigo zuten eta maila honean aritu da jolasten gainera, ez? Ikasketak, antzon ikasketak egiten, 2 urtetako juntzan, eta neon da, bizi itzuli da, ikasketak burututa, eta orduan da, hori. Berriro ere, ongi etorri, Hori da, eta hori ere ikusiko dugu, aipatu bezala gaurkoan ikututa, baina taldean izango dugu, aurtengo demoraldian. Ba hortxe, burruka norai honetan Gernikarrak, hauek ez dute, amore emango, eta Ordiziarrak ezin dira despistatu, ostiko zor ongi mugitu dute, Dani Krolek ies egin dio, azkenean ies egin dio. Eta bero dago giroa, hor dagoeneko bi aserralde ikusi ditugu, baina beno, ea hortxe, geratzen diren kontu hauek.
Ikusten dugu, Altamira, grada ingurua bintzat, beteri dugula betiko moduan, zalek erantzun diote taldeari. Eta hori gaurko handikapa, Reala hosti horrekin. Futbola ezaltzan, jolastu behar iganditan bostetan. Ba, orain astelenetan, ostiraletan eta ordu guztietan dago futbola. Bai, esan guratxu da, zatio, adibidez Frantzin, indaukie futbolak eta rugbiak akordeantzeko bat, eta usten du, kirol batek jolasten du, ostira eta larun baten, eta beste larun baten eta igandea. Orduan, ean arten, ez die, beti errespetatu bezala egiten die. Ez dira enbazu egiten, ez? Halaxe da. Azken finen, bai, danetara joateko, ez? nik beti adibide berdinak hartzen du, baina ordizi futbolen, preferente mailan dago, división regional esaten dana. Eta atzen etorri behar da ordizi da futbole guztea, ordu beren, bali magozu, atzo adibidez, zeon, lauetan, Madrid. Bai. 6etan Areti, 8etan ez daizen, da 10etan Malaga ez daizer. Zein etorri behar da ordizia? Bai, kanpotik inorrez, bertako jendea, bai. Bai, baina bertako jendea neska banai ez bali bada, zertako etorri Hori da, bezu? bai, txekoak. Telebistan dago Real Madrid, teorian futboleko benak. Erasoan hor, geratu dute, Gernikarra, dagoeneko 22 barruan zegoenean, erasoan jarraitzen dute, ies egin du hor, sala da eta sukalderaino. Ez? Ez, alde indi baloiak, Ies egin du baloiak eta bertan bera utzi du epaileak. baina nik uste tor, zigorrolpe garbi bat ondala, arrak horretan, batek garbitu indo, gure jogelari kendu indo horretik, eta salak pasioa, guaz esatea, salari pasioa zabaldu dio, eta azkenen barroik, ia ensaio lortu du. Eskerrak ez dolin sartu, eta... Ba, ez du sartu, eta melea entxegu marratik oso gertu izango da. Aipatu duzu gaur Realak kompetentzia egiten duela, Realak eta Eskarabileko festek atzore, bai. Horre gutxi, Bai, ez, hoian ez da inor geratu gaur. Ni bertan egon da, atzo zeudena gaur bertan are. Ederki, melea hasiko da. Ongi Oier Goiak, hor baloia atzera bota du, arriskua, hor diziarrentzat, hor ezin da baloirik galdu, entxegu marra gainean ditugu dagoeneko. Hor baloia moztu zuen Dani Krolek, baina epaia jokuak iratu da zuen dagoeneko. Txartel horia. Dani Krolentzat. Bai. Baina nik beste behin epaiek hankak hartu do, zati baloia Gernikar batek hartu do lurrentziona. Beze hankak hartu do, ez da hit. Daniri txartela ondo aterata, Hori esan bada. Bai. Antijuego argi eta garbin do. Baina, nik usteet leheno beste gauza. Bueno, 10 minutuz kalean izango da Australiarra. Bat gutxi horrekin 14 jokalarirekin izango da Anpordizi 10 minutu horietan. 16 minutuan gaude, 7 eta 8 ordiziarrak aurretik, tuxa ongi atera dute. Bilbo gatera, Bilbao hori itzuli dute, baina... Gaizki, ez erdira bota da, menea guretzat. Ba, melea berriz ere, orain artekoetan, ongi atera dira, ordiziarrak meletatik. Orain honetan ere horrela den oso gertu daudelako entxegu marratik bizkaitarrak. Bultzarako prest. Atera dute ordiziarreko Oier Goiak berak bakarrik aurrera egitea erabaki du. 3 Gernikar gainean ditu, lurrera bota dute ordiziak babesera, atzera baloia Phil Hasforrek, hor keinua egin du Korik, aurrera doa, bakarrik doa, ederki Zelanda berritarra, ostiko zurrundinoa izan du, baina Gernikako jokalari batek. Kontuz kontraesoa. Kontraesoa antolatu zuten, saietzan lehenengo lasterreta egite saiatu dena, ongi Gernikarrak, entxegu marrara iristeko da, lastima hor geratu nahi izan dute, baina orain honetan bai. Zeizatetik, zeizan zitekenetik, hori da, bai, begira, Koriren egintza eder horretatik, iaia zela jerdian, ostiko zaurrera botan nahi izan du, eta konturatzerako, entxegoa kontra, 7 eta 5, ordiziarrak aurretik oraindik, baina Gernikarrek ere izango dute orain, entxegoa gauzatzeko aukera ostiko batekin. Lastima, Argai, ze gertatu da?
gauza detaile txiki asko. Eta batera gertatzen direnean. Gehi itxarondo ostikatzeko, ezkea danak igo, atzen gitu geha, espazio utzi dugu behai, da azkenen babitu. Hori da, akatsa handi bat, hegoaldeko, Euskal Herriko hegoaldeko talde asko egiten dauna. Alde batetik juten daren jokaldie, beste aldeko ez da igotzen. Kasu honetan gertatu da, hemen grada aldetik zegoen jokaldiek, hori, baina hangoek ez zigo. Orduan, metro distantzia utzi du, Eta azkenen, espazioa lortu eta ensaia lortu Eta gaina sartu indo makieta, orduan zazpina. Beraz, zazpina, markagailuan, naiz eta ez diren higo oraindik puntu horiek, baina gertatu dira. Zazpina, 20. minutuan sartzeko garenean. Eta berriz ere erasora joan behar da. Cory Simpsonek aterako du, badirudi, markagailua izorratu dela. Cory Gostikoz, aurrera, berriz hasi behar da, hasieratik, zazpina markagailuan. Ies egin dior, gerrikago jokalari baloi hori gurea da. Eta zergatik pitatu du hor, epai gaunak. Atzeak ajuntza hori ziarrai. Abantai hau txidezala. Nik ezagit ez da, hau. Iaz, pare bat, eukiren duen behak eukiren duen. Horako eukiren ditun, reglamentuna eta zaizer, da horten eustet, berdin gabiltzela. Bai, bueno, ordizia ari da, ez? Teknifikazio eta araudiaren inguruko jardunaldiak antolatzen, jokalarientzat, agian epaiek ere, beharko dute argaitz. Hombre, eiten dute, baina azken finean. Hortxe emelera. Ies egin dior. Baina batzeak, lasai, baina joko jarraitzen du, eta baloi jabetza gurea da. Mikel Aizpurua baloi atera nahian, atzera Korirentzat, Jeremiasi, lurrera bota dute, Richard laguntzara, baloi atera nahian berriz. Dropa, saiatu da, lastima, nik uste nahiko zuzen zigoala, baina hor jokalari bat jodio. Abantaia genduken, orduan, oain, abantaia daukeu, eta bain bai, bat gutxikokin, nire ustez, makietara botako dugu. Bueno, gainera, kalean dagoena, izango da, ziur aski, ostikoak botako dituen aurten, ez? Bai, berez, izan bat baina, bueno, oain Jeremias dau. Doni bane lotxunen kontrarako euneko eun, aurreko asten oso ondo ibilizan. Goratu ezagun bere aurreko etapan hemen izan zenean, Getxon izan zenean ere bai, ostikotzaia bera izan dela beti taldean, ez? Bai, eta Kajasolen liga guztiko puntuatzaia ondina izan zen. Iaz Inigo Lata Gernikarra izan zen, ez da lehenengo bigarrena, eta hain dela 5-6 urte, Kajasolen egon zanen, izan zen, Martin Jeremias Palumbo. Ea gaur kontan esartzen ditun. Ea gaur kon, esmatzen duen. Ostiko eman du, eta bai, ez ematen zuen, aurpegiarekin, buruarekin ez esaten ari zinen, baina bai, sartu da. 10 da zazpi, behiz irabazten. Beraz, 3 puntu, gehiago. Bueno, badiru baietz, markagailua funtzionatzen duela, 10 eta 7, ordiziarrak aurretik, leheneko zatiaren erdia, igaro dugunean dagoeneko. Garantzitsue bagutxigo eta 3 puntu gora, ea bain, mantentzen deun. Bai, hori da, gutxiagotasun hori, ea ez dugun gehiegi sufritzen. Xer Alvarez deulate, baloi hartu eta lurrera joan dena, baloi hori gurea da, Mikel Aizpurua atzera, Korirentzat, Korirek ostikoz aurrera. Oso luze, eta guazen, garantzitsue defentsa hau. Eta presiora joan eta lehenengo plakajean azti biltzen. Hau, lehenengo hau, betxu zekalein deun. Ba, begira, bai ez egin du, aldamenera. Eta zein garrantzitsua diren lehenengo plakaje horiek, ez? Horko hori. Hangoran, bai, nik... Ezke hori da... A ber, Korik, indo, alde batetik presioak kendu bere gainetik, eta bigarrengoa, esan dio Gernikari, nik zuri baloi emate izut,
baina zure zelaien. Eta bain jungo naiz zuri defenditzea. Baina hor behar da defentsa. Azken binen bestela, korik botatzen duzu, ostikoa presioa kentzeko, baina gero presioa gehiago areagotzen da. Horren ez zago ezentzuik. Askotan hobe da ez ostikatzea baino. Hori esaten dizu, umei. Hori erakusten dizu, umei. Saiatzen ez erakusten. Lortzen den edo ez. Saiatzen ez. Ederki, zer da biltz? Bate mina hartu edo ez da dit. Bai, ez du ikusten, abaian ordiziko jokalari bada. Bai, ez da ditzen, da? Makurturi dago. Jeremias da? Ez Iñaki Puiadena da. Puiadena. Sorbaldako arazokin ustet. Bitu. Eskara bilakoa, da atzo etxen, txintxo. Noski, bai jokalaria, baizu. Bai, baina... Etza, gutxi gorako. Ez, baina nahi esan, pena badala, zure auzoko festak. Eta, baina, hori xeu kirolak, ez? Sakrifizio bat ere bada. Alaxe da, gero poza ematen Eta gehiago kasu hau eta gainera profesionalak ez direlako, ez? Beraien pasioa da, lanera joaten dira, gero entrenatzera. Igandetan partiduak, eta gainera, auzoko festatan ezin jatera. Hori da. Ba horiek dira, gure heroiak. Bai gauna, etxekoak, egunero lanera joan eta ondoren entrenatzera joaten direnak. Burrukan hor, bitaldeak, Ordiziakoen 22ko marra barruan 10:07 aurretik Goierritarrak, 25 garren minutuan sartu garenean. Herrigarrek harrapatu dute. Presiora joan gara hor. Ikusi zuze garrantzia hauken, han ostikoatu ondorenen plakatzek. Bai. Hori da garrantzitxo oso ondo Mikelek, plakaje oso nahi do, eta tuxe guretzako. Bueno, ea azti biltzen garen, tuxea honekin. Eta minutu bat falta da zaiotan iri sartzeko. Ba, segituan egusiko du, pentsatzeko gerturatzen. Eta Asier Korta ikusi dugu beroketak egiten zebilela. Bai, Iñaki mina hartu honen bazpare. Eta ez zeu erdia bota, da orduan errepikatu domele, zeu gerrikarrak. Eta hain errepikatzea erabaki dute. Arazorik gabe hartu dute, baina horrepaiak jokoa moztu du. Berriro ere ez zuen erdia bota, eta guretzako izango da. Eta guk ziurrenik melea. Oain arte nagusi izan gehan meleen. Alaxi da bai, melea. Eta goazen erasora. Hori da, tarte handixegoa. Lortzea gomeni da. Eta tani jasartza eran barko luke. Ba, gerturatu ere ez da egin, ez du ikusten oraindik. Ez berez. Txartel hori atatzizunen, ingelesez, esaten da sinbin. Eta sinbinen itzulpen literarioa, itzulpena da kuarto del castigo. Orduan, zelaien dago, leku baten, xila bat, eta orduan, arbitrok horrea bialtzen zaitu. Ez da, expulsión temporal... Pentsatzeko txokoa, ez? Umei egiten digun bezala, ez? Kuarto del castigo dauke. Juan, eta pentsatu zer egin duzun. 10 minutun zare hor, hori da. hartu arnasa, eta lasai ibili. Ba bai, zutitua dagoeneko hor txigusten dugu, era segituan sartuko da, Melea, Ordiziarrentzat, hasteko prest, Mikel Aizpurua nola ez, Melean baloia sartzeko prest. Eta bitaldeak, gurea da baloi hori arazorik gabe atzera Mikel Aizpuruarentzat, honek koriri. Guazen kore. Gogoz, etorri da gaurkoan, zelanda berritarra altamirara, metro batzuk egiten ari da, aurrera, ikaragarria, zaila gainera kori geratzea, ederki dakite hori Gernikarrek lurrera bota dute. Atzera, Jeremias Palunbok, alda berera, Joan Tudelarentzat, Iñakik, azkenean Phil Jasfarrek ostikoz aurrera bota du. Baina zapaldu indo marrazaina hortzeuken. Gertu zegoen marrazaina. Eta zaleak gustora, txaloka talde animatuz, eta beste aldean ikusten ditugu, berotzen, Hanpo Ordiziako jokalariak. Bai, eta beste tuxu bat, ea lortzen dugu, ja dani sartu da, dana gare, 10 minutu bat gutxiokin, 3 puntuko aldea lortu dugu, eta ea jarritzen dugun. Hortxe Bilbao, tuxe ateratzeko prest. Atera du atzera, Ordizia oso gigantu dela. Gurea da. Aurrera egin nahian, atzera.
Ongi hor, Jeremias, Richarri utzi dio baloia, Richard aurrera egin nahian, metro batzuk egiten ari da, bore lurrera joan da. Berriz ere, saiatuko dira, Mikel Aizpuruak aldamenera, Joan Tudela aurrera egin nahian, 3 gainean zituen, zaila zen hori. Jokua jarraitzen du, Mikel baloia atera nahian, eta nire ustez hori txartel hori ezan. Nire ustez hori txartel hori da. Eta baten bate gogoratu beharko lege epaileri, hori txartel hori dela, antijuego bezala. Azken finen ez utzi jolasten nahitaz, argi eta garbi, eta orduan hori nire ustez, hor joa Palumbo, esango dio, guri lehenengo nategi guzu txartela, hauek bigarrena, hirugarrena da, ba, junda dira, al cuarto el castigo, pentsatzea, eta erreflexionatzea, hausnarketa bat egitea. Melea eskatu dugu, hori seinale hona da, indartxua duen seinale, eta bain, lortu barriko gauzakarra da, gultzaz, barruaino lortzea. Bai, holaxe den. Leku hartu dute Ordiziarrak, bultzarako prest ditugu. Lehenengo baloi jabetza lortu, eta gero, bat, bi, eta bultzaz, barrua. Ba, sartu dute baloia. Guazen. Barruraino joan dute Ordiziarrek, baloi harrean mantetzea ari dira. Eta, ensaiega. Bai. Ensegue. Ez, zigorropea. Ez. Baina hor bai izan barzan argi eta garbi, txartel horia. Ba, ez dirudi. Ateratzeko itentzio hori duenik, ez? Ze merke eta egun guri, eta ze garesti eta ditzaion atatzen. Ba, zaleak ere hasi dira sutzen epaiarekin. 10 eta 7 marka joan, 10 minutu geratzen dira, lehen zatia amaitzeko. Eta hain berri hori garrantzitsue. Mele hau, gehien bat psikologikoki, Oain, ensaioa lortzen badezu, azken ja bigarren txegoa, baina gehien bat ea izan dizuazu. Mele nagusi naiz, kontu zeuki, zate mentik aurreko mele guztitan, gaineti pasabar naiz. Oain da garrantzitsue, mele hau. Baina, zer gertatzen den? Lehen ia horren txeutik oso gertu bilik gara, erain honetan zer gertatzen den. Ederra izango bailitzakateke, atxeen aldira, ez? Tarte handixiagoarekin joatea, ez? Tartea eta betikoa, psikologikoki azkenen. Garrantzitsua da. Bi taldeak bultzerako prest, baloia barrura Mikel Aizpuruak, eta Ordiziarrak aurreraino joan nahi dute. Bultzaka, baloiak barruan jarraitzen du, eta orain bai, etxegoa. Joan Tudelaren etxegoa, ongi taldea hor bultzan, ez? Bai, hau da bidea. Hemendik aurrea, ean 22 sartu orduko, mele askatu balorima da, eta guazen barruraino. Hori da, aurrean indartxu dabil taldea, eta baliatu egin behar du hori. 15 eta 7. Ordiziarrak aurretik eta ostikoratzeko aukera izango du. Iaz, zalego batzuk, esanez, Lomax, ez da itzizaiola ikusten, ez da itzer, da. Santosek eta beti berdina argudiatzen zuen. 3 zenbakidun post jolari bati ikusten bazaio, seinale txarra da. Eta egia esan da, jokatu duten jolari guztikin itzin da, esaten du oso garrantzitsu dela Lomax melen. Oso lan ikeragarri egiten duela melean. Eta hoi da, azkenen, berritze lana horrexigatik. Eta bain ikusten dugu, nola 3 da mele baten motorra, eta bea dau, eta barruraino. Bai, barruraino joan dira, eta barruraino doan baita ere, Dani Krolen, ostiko hau ez, Jeremias da. Dani. Dani da. Barrura. Ia luzea utzi du, Jeremiasen flekioa zirudien atzutik. Oain moda, moda ez da. Oain fleki galde batea. Jeremiasek tendentzia markatzen du, ez? Aldagelan. Ederki, 32. minutuan, sartu du Dani Krole gostikoa, 17 eta 7. Eta garrantzitsua dena, psikologikoki indartxu, taldeak gararki frogatu bai du, aurreko bultza lan horretan, Gernikarrak baino gehiago direla. Ondorengo zan, ideala izango zan, oain beste antxigoa lortzea, eai psikologikoki esateko, zu. Kolpe bat emateko, ez? Hortxe hostikoz aurrera botan izan du Danik,
Erreskuratu du, Longek, honek Salarentzat, aurrera egin nahian, Samoarra lurrera joan da. Lagun batek beste plakatzen. Eta, begira hori ere positiboa da, Gernikaren kombinazio jokaldi oso gutxi ikusten ari gara. Bai, hasia, bai. Eta hori... Baloiaren jabetza, ordiziarena da, zalantzarik gabe, ez? Lastima, aldin di hor joanei, lastima! Bestela baloia gure esan. Baina hori zer da, eak ezin duelako, edo guk ez diolako uzten. Hori esan nahi nizun, ez? Bai, hori azken finean hori da lortu barrekoa. Guk ez diolako uzten, eta... Ederki, 6 minutu lehen zatia maitzeko, 17 eta 7. Goirretarrak aurretik markada joan, eta lehen aldaketa egingo dute Gernikarrek. 20 zenbakia, aterako da, Aranberri. Bai, eta Sorbaldako, ez? Bai, badirudi baietz. Bai, Sorbalda. Sorbalda, ez da gita atera egin zaion, edo... Atera ez, bestela... Bai, etzen hola gongo, baina... Golpe handi bat hartu zon. Eta bosta da, zela jautzi duna, Zabala ala ere, bada jendea Sorbalda askotan ateratzen zailo eta ambulantzirik ere behar ez duena, Bera bakarrik sartzen duena. Bai, baina hori rugbin ezin da gertatu, Ez, ez da? Hori ja seinale txarra da. Horako ezu Josef. Bai. Horako ezu Aitzol. Horako ezu Jon Barandearan. Operatu, behin da bitan, horregatik, Sorbalda ateratzen delako. Eta azkenen, kirofano behar duzu. Eta, Josef, aurten jokatzeko prest, ez? Bai, kasualia da, baina nik ez da motik horri ze sorte txarra idan aukitzen. Zatio, ezkerreko Sorbalda operatu zioten. Bai. Aurreko entrenamendu baten, eskubiko Sorbaldan minatu zen. Baina, ez da ezer gabea. Partidu hontan ez da izango, baina aurrengoan bai. Ilabete baten, oen dela 3 aste gertatu zaion, da aurrengo astean ja, esan zonez, ja tope hasiko da bezea, baina, jode. Sorbalda... Badu gogoa, Josef, egunean ikusteko, ez? Horrendik ez du aukerarik izan, ez? Ergi gero aipatu duzu Jon Barandieran ere? Beize, 2 aldiz operatu dute. Oain nahi da, bigarren taldekin nahi da entrenatzen da hori, eta, bueno, pixkanaka. Berriz ere puntu hartzen. Hori da. Eta gero, itzoliak ez, tamalez, 2 aldiz operazio berdin, azken utzi behar izan zon. Zitzaion oso ondo gelditu da lastima da, baina, bueno. Eta lastima, baina utzi egin behar izan zuen errugbia. Bai, mobiliade guzti etzon behize lortu, lastima da, baina, bueno. Bai, lastima da, jokalari kementxua zelako. Aitzol, ea Jonek zorte gehiago izaten den da. Esan dezagun Aitzolen alde, mutikon entrenatzaile izan dela, eta aurten berriro dabilela, mutikon entrenatzen. Eta hori bere alde, naiz eta rugby ezin jokatu. Taldeari laguntza garraitzen hori da, gure artean daula. Azken finen hori da, arazo gure arazoan dira jendeak rugby hauzen duen erabat desagertzen dela. Behar dugu, guztion laguntza behar dugu. Klubak behar du jendea funtzio ezberdinetan lanean, ez? Bai, ezin bali mazu entrenatu, lagundu izakezu zelai montatzen, edo ez da, 1000 landare, 1000 lan txiki, egozen ekin ditazkela, eta, bueno, mendik animatu jenderi, etxen... Egon beharrean ez da, gerturatu eta laguntzea, bakoitzak alduen neurrean, ez? Hori da, denontzako daula laguntza bidea, eta jendea animatzen dan. Ederki, 37 minutua sartzeko gara, jokoa geldi dago. 3 minutu, lehen zatea maitzeko 17 eta 7, horreziarrak aurretik. Eta bide batez, bueno, badakizue partido zuzenean Goierri Telebista, baina streaming bidez ere eskaintzen dugula. irubebikoitz.geite.info webgunean ikusi daitekela. Eta gaurkoa badakigu Gernikatik ere, ikusten ari direla, ezta? Alaxia da, bai. Beraz, agur bero bat, eta konturatuko zineten nahiko partziala garela, izketara gama izu ulertu, ez? Goierri Telebista, eta hemengoa gara, ez? Askotan nik Oizmendi Telebistan ikusi izan dut, Gernikan partide, bera dire partzialak dira, bai. Ulertuko gaituzte. Hoi da. Ba, esan dago, agur bero bat, Gernika ingurutik partida ikusten ari direnentzat. Gernikan, eta badakit Zaragoz aldene bai ikusten nahi dela, Oiergoian adibidez, Oiergoian familiarrak, amonak eta izebak ikusten nahi dela, eta hemendik eskuinek eta... Erki, posten gara, jendeak, gure emisio hori ikusteaz leku ezberdinetatik. Melea atera du hor Mikel Aizpuruak, baina geratu egin du. Erak atatu eta eskatu dute melea. Osea, azkar egin dute. Azkar atera nahi izan du, zazpi zenbakia. Maguna Zelaia, aurre jokalari klasikoa. Gernikarren kapitaina, aurrera, egin nahian.
Baloia atera dute, Longek aldamenera. Lau zemak erentzat, lauak 6-ari, Zabalak ez, barkatu. Bera bota behar da, Sala. Itzultzak da, laua. Gura da, baloia Richard dauke. Baino, zigolopea pitetu behar dio. Eta bai. Ez da gizarratik. Eskuarekin atzeka egitetik. Baina Richardek baloia eskuetan hartu du, orduan ezin du batzeka egin baloiakin. Hartu inbaidu. Bueno, horixe, erabaki du eta tuxaren bila joango dira, ez? Ez, 3 puntu. Bai? Bai. Ba, bai. Minutu bat, lehen zatia amaitzeko. Hortxe guntza jo, Mikel Aizpura aurreko jokaldin ea zeipitatu duen, jakiteko. Ziurrenik sartu ingo do, 17-10. Castiglioni. Eta azkeneko jokaldi minutu baten falta nengo ea. Bai, eta luzatu nahi duena. Halaxi da bai. Arazorik gabe barrura, 3 puntu, 17 eta 10. Marka joan, Ordiziarrak aurretik. Eta ea, geratzen den minutu eskas honetan, zerratik ez, punturen bat lortzen dugun. Baina, amortizatzen dugun, faltan denbora. Bueno, eskaierak ere bete eta ikusten ditugu jendez, Seina Leona, gaurban itzaletan gainera, beroa egingo duelako gaur, jokatzeko. Ostikoz, aurrera. Baloi hori, Lastima. Gernikarrek berreskuratu dute, Martínez izan da lurrean dagoena. Atzera Longek, Ostikoz. Baloia behar du, Joan Tudela, arazorik gabe. Aldamenera, Dani Crowley, Australiarra aurrera egin nahian, hor ideiak eta metroak bukatu zaizkio. Bai. Mikel Aizpuruak atzera. Ondo, Dani. Geratu dute Dani Izpu, Mesa Indarra. Baloia atera nahian Gernikarrak hortik. Baloi hori gurea da, ez galdu dugu. Eta Gernikarrak atera hartzuten. Bete da denbora dagoeneko, 40 minututik gorak aguatz. Azkeneko bat izango da, azkeneko melea. Eta zer gertatzen den. Zer ateratzen den mele honetatik. Ikusten dugu nola... Aizpuru baloia sartzeko prest, bitanteak bultzarako prest. Ikusten dugu melea nola onbesterpine eta pitxo nun dagoen fil. Zerai guztia aprotxatuz, eaire zalantza sortzeko, barrutik edo kanbotik umargean. Ongi hor, baloia aldamenez mugitzen ari dira. Oso ongi hor, Koliretza baloia, metroak egiten ari da lurrera joan da azkenean. Azkar atera behar du borti baloia eta jokoarekin jarraitu. Mikel Aizpuruak aldabenera, Richard Moabututi aurrera egin nahian. Geratu dute. Berriz ere, beste bideoa bilatu behar da hor. Ostigoz, Mikel Aizpuruak aurrera. Hori joa Fil. Fil, baloiaren bila, eta bai, ikaragarria. Polita, ederra. Mikel Aizpurua eta Filen artean egin dutena. Min hartu hor Filek lurrera joatean. Baina begira, Ba hori, ikaragarrizko arriskurik ez duen jokaldi batetik, Ostikoa ondo bota, bote txar bat, eta guztia da posible errukbian, ez, Arkaitz? Azken binen, beste taldearen ahulezik bilatu gara zuzu. Saiatzen zea, melen saiatu dugu, melen gehiago beha. Ikusi dugu, atzetik, minen egiten dela, guazen, ean ahulezik topatik dugu, guazen aurik erabiltzea. Ba oso ongi hor, bai jauna, bai Mikel Aizpurua eta Phil Hasford ere, eta 22 eta 10 jarriko dira Ordiziarrak aurretik, eta 24 joateko aukerarekin gainera. Bai, eta ziurrenik atxen aldira. Dani Crowley gostikatuko duen baloi horrekin. Da sartzen bado, 24 eta 10, oso emaitza ona. Emaitza ona. Atxen aldira joateko bai jauna, eta bonusetik batera, entxegu batera. Bakizu ze pentsatzen denik? Bai, horregatik. Bueno, prest Australiarra. Jendea gaur isiltasun gutxi mantentzen ari da, Ostikoetan. Orain bai, eta bada.
Lastima. Oso oker baloi hori, ez du sartu. Dani Krolek. Eta amaitu da, lehen zatia, 22 eta 10. Bueno, itxura ona, ez? Ematen ari da taldea. Bai, baina, geixio behar dugu, geixio. Beti behar duzu gehiago bargaitz. Alaxi da, bai. Bai, egia. Tuxen hobetu eta partide irazita dugu. Ederki, segi joan gara, 10 bat, 15 minutu barru hementxe, bigarren zatiarekin. Hementxe jarraitzen dugu, bigarren zatia orain txasi dute Ordiziarrak, Ostigozkorik aurrera gogoratu, 22 eta 10. Dagoela, marka joan honetan, Ordiziarrak aurretik. Oso ondo hasier, plakaje hortan. Ea, bigarren zatian, joera hau mantentzen dugun eta partidua doan bezala amaitzen den. Oraingoz aldaketarik ez. Eta lehen zatia amaitu dutena, jarraitzen dute zelaian Dani Aizpuni alde egin dio baloi horrek, alare saistu du, kanpora ateratzea. Aurrera egin nahian baloi utzi nahi zuen ez zuen inorror, atzera bota du, baloi hori galdu dute eta kanpora joan da. Baina, melea izango da guretzat, ez? Hola, marazaina eta paia behatzen, dizketan. Bana, gurea, nola da? Bai, hori erabaki du. Baina nik uste Daniri atzaka juntza jola. Hala, segun genik. Bueno, melea. Melerako pres, bi taldeak. Gernikarrena izango da baloia. Baina melea gura izaten amaitzen duen. Longe baloia barrura. Salak berriz ere itzuli dio. Amar zenbakari basa dio Latorrek aldamenera. Hor galdu dute baloi hori gurea da bai jauna ederki Ordiziarrak aurrekin nahian aldamenera. Berriz ere ongi hor. Lastima Richard Rialde egin di baloi horrek. Gernikarrena da berriz ere. Atzera. Latorrek mugitu nahi izan du. Galdu egin du baina berreskuratu dute. Eta hor jaunek azkeneko unera arte egin du. Eraman du plakajea baina jokoak eratuta zegoen dagoeneko. Bai, Zigor Lopea, baloia zuen jokalari plakatzeatik. Osea, baloia ez zeukan jokalari plakatzeatik. Asier Korta ikusi dugu hor berok eta lanak egiten. Utsi barru izango du zelaian ziur aski. Latorre, tuz bila. Ez iristen. Ez da iritsi. Eta goazen aurrera. Bai, segi, Dani, hor dago ez du espazioa. Eta lurrera bota da, ostiko haman da gero, ez da tiroi batek. Ez da bea, Ez da bea. Ez. Amin jarduta dago. Gurea da. Gurea da baloia. Lastima, gremiaz. Lastima, ez egin dugu, aukera dute hor Gernikarrek. Kontuz, behitu. Eta iritsi egingo da, eta etxegoa Gernikarrentzat beste despiste batean. Ola eta izan da, 5 puntu gehiago Gernikarrentzat, 22 eta 15 jarriko dira, eta nola ez, ostikatzeko aukerarekin, gauzatzeko aukerarekin. Bagira, jokalari lurrean geratu zaiezela erdia min hartuta. Ordiziarren aukera hon bat zen. Baloia galdu. Eta entxegoa kontra. Lastima da, holako, dios. Kriston aukera genduken, betxueak, esartitue, 10 puntu. Bientxegu eta bientxegutan gure kale garrantzitsuk izan die. Partide dominatzen egia, baina ez deu domini hori ez deu lortzen markagaiun isladatzea. Ba ez, 22 jarriko delako eta ea Castiglionek zer egiten duen. Miartua zegoena urrutia zen eta badirudi kanpora aterako dutela. Bai, aldaketa egingo dute. Barrura doa Castiglioniren ostikoa beraz 2 puntu gehiago. 22 eta 17 markagailuan Ordiziarrak aurretik oraindik, baina gerturatzen ari dira Gernikarrak. Aldaketa, urrutiak zelaia utziko du, eta 16, zemakia Milategi, sartuko da bere ordez. Dirudez, belaune edo da, Bruma gorde joa urrutia.
Ordizarra baloia ateratzeko prest. Korik aterako du. Ordizine aldaketa. Eta ordizine ere aldaketa. Malkorra altatzen da Mikel Gartzia sartzen da. Mikel Gartzia barrura eta Jose Javier Malkorra kanpora. Ostikoz. Aurrera, Korik. Ies egin die baloi horrek. Jokoa geratu du epaiak. Oier goiak zigor golpea nahi behin do, baina zigor golpea da. Airean dago jolari ezin da ikutxu, bere segurtasunangatik. Nahi behin dio, baina egin dio. Baina bai, egin dio eta epaiak ederki aderazi du. Bueno, da, gitutzaizula gustatzen, baina erreala ere jokoan da eta galtzen doa. Bai, Bai, ongi jokatzen ari omen da, baina bere atean sartu du gola. Bueno, Eta portizia aurretik, oraindik. Lastima galtzen gutean, egoet Euskaldunek eta Gipuzkoarrak iraztea, baina bueno. Ezin bali bada, ezin da. Han ere, ordea, hemen bezala, bigarren zati osoa dute aurretik. Eta gu ematen du lokartu ingeala. Bigarren zatin txispa gehiokin eta baino, ea gaidea txispa gehiokin. Lehengo urtean, aurreko demoraldean gaitzen bat bigarren zati, hogin hemen biok lo hartzeko iaia. Ez gendun lo hartzen aserre jartzen gienako. Bestera lo hartu gendun gire. Esan dago, aurten, lehengo urteko akatxo hiei, buelta ematen dien taldeak oso ongi hor. Richard, Gernikako jokalariak eratuz. Azkar atera nahi dute. Da, zergatik? Bai, ez dakit. 10 metrota etxe duelako. Eta maki eta berriro. Eta maki eta otako dute. Eta 22. Eta 22 jartzeko aukera izango dute. Eta orduan bai oso gertu izango ditugula. Begiratu zertau dan, ensaioa sartu du. Maki eta sartu du. Zelai erdik atera deu. Tontakeri batin deu. Atzea. Beste tontakeri batin deu. Eta 3 puntu. Osea, Gernikarrak. Bai, esan... 6 minutu, 7 minututan. 10 puntu. Eta esan du. Eta buen hundik erotu horri. Bai, eta zerraz, ez? Bai, baina badirudi beti, ez? Betiko kontua, ordiziarren akatxak beti puntuetan bilakatzen dira, ez? Alaxia da, beste akatxak ez zitxeu puntutan lortzen. Bostikorako pres, Gernikarrak. Eta bai, barrura beraz, 3 puntu gehiago, eta 22 eta 20 markagailuan. Aldaketa egongo da. Xapo, Jonander Krende sartuko da zelaian, pentsatzen dut, Jaun Perezen ordez. Horitzen aldaketa naturala. Beste inor min hartutan goz balitz. Behintzat. Haxia bai, Jaun. Bai, Zegamarra kanpora, Elorri eta Rabarrura. Ostikoz aurrera. Guazen Richard, hori da, aurreaka. Baina, Erriki da topau da horren. Gorrare bai. Atzera baloia, Dani Grolek horiretzat, erditik saiatzen ari da beti. Baina ordiziarren puntuak edo aldamenetatik edo etxegumarratik gertu bultze ginez, etorri dira. Lastima barriz ere beste jokaldi galduta, 22 eta 20, 8 minutuak gaude, oraindik minutu asko geratzen dira. Gauza bat positiboa, melea da, oain arte nagusi izan geha, eta oaintxe indar berrituta gare. Guk aldaketa taktiko aurrekoak fresko ditugu, ez? Guk aldaketa taktiko ditugu eta jak lesioko aldaketak. Orduan, berez, oain gure nagusitasune, handiko izan beritzeke. Ea, hola da xean. Bi taldeak gultzarako prest, Longek sartuko du baloia barruan. Joder, eta bukatu da jokaldi hori ere.
Beti gure aurka, beti gugiten daukale. La joder, baloi jabeatzar du, baloia, jokua behar dugu. Tuxaren bila la torre, kanpora da baloi hori. Eta Asier Korta ere zelaire ateratzeko prest ikusten du. Tuxa izango da, Gernikarrentzat. Bilbao, baloia ateratzeko prest. Bizkolatena izan dute hor kale egin du. Baloi hori gurea da. Guatzen, Asier, hori da, Asier. Azkar aterako duela Asierrek. Asier, joan, guatzen. Aurrera doa, behara bakarrik. Lurrera joan da hor, laguntzara Ordiziarrak. Mikel Aizpuruak aldamenera, ongi Richard moagututi aurrera egin nahian, Samoarra. Zela erdira iritsi da zutitu, aurrera jarraitu du, bota dute lurrera azkenean, baloia eskatu du. Ondo Jeremias. Jeremias entzat, aldamenera baloia. Segi Dani. Ongi Dani Kroll, lurrera joan da. Lastima baloi hori ezin dugu baldu, baloi horre gure izan bardu, eta jokoa geratu epaiek. Hori da, guatzen, lasaitzea. Jazta, irabazi deu, zalegoa piztu deu, taldea piztu da, guatzen. Hori da, garantzitxona. Ea, inflexio puntu badan, eta oain arte dana eskorra izan da, eta dana baikorra lortzen dugun. Batuz bila joango da Kori. Oso no, metro askiraz da, eta hain bai behar Eta dugu. orain bai, beste entxegu behar dugu berriz ere tarte hartu eta goratu bonusa ziurtatuko genukela gainera entxegu bat gehiagorekin. Ze usten dezu ingo gendula, oain, zingo genduke, mola eta bultza. Mola eta bultza. Bai, Aipatu bai. duzu gainera aldaketa estrategiko horiekin, ez da Bai, edo bai, nire ustez. indartsuago gara, aurrean. Xierra bat delate baloia jetxi, baina ez lurrera joan da, Lurrera joan behar boli izan da. izango. Logaizki hor, baina hartu du. gurea da. Baloia, aurrera joan nahian. Zelanda berritarra. Bai, mol bidez, mol antolatu nahian dabiltz, ezin da. Alde indio Mikel Gartziai. Alde egin dio Mikel Gartziari baloiak, eta baloi hori Gernikarrena da. Bizkolatena nahiko dute hortik, bai, ostikoz. Bueno, ez da urrutik jun baloi hori, baina bai, kanpora bai. Azkar atera du, barkatu Iñaki Puilladenak, eta Ordiziarra berriz ere, eraso antolatzen. Dani Krolek aldamena, Kori Sintsonentzat. Segi, Kori. Kori Sintson aurrera, ongi, metroak ditu aurretik oraindik, ostikoz. Aurreratu nahi izan du, baina baloi hori kanpora joan da. Lastima. Eta Asier Korta, zelaira ateratzeko prest. Bai, eta zai aldaketa, zagitzen izango dan. Ba, edo Dani edo Iñaki, izan barko litzateke ez, logikoena bintzat. Bai, baina aldaketa makina bat aldaketen daitezke. Jeremi izateke Iñaki zentro bezala pasa, edo Iñaki artea, azken Iñaki da, izango da, Iñaki Puilladenak utziko postuko, du. egaletik egalea. Eta Tuxa Gernikarrentzat, 12. minutuan gaude, eta 22 eta 20. Gure da baloia. Gure da baloi hori. Guatzen eraso. Eta aurrera egin behar dugu hor, aurrera egin behar da, entxegu bat behar dugu. Baloia atera nahian Ordiziarrak, aurrera metro pare bat eta lurrera berriz ere. Eta berriz ere, erasora, baloia mugitu dute, ongi, Kori Sintsonentzat. Atzean utzi dio Jeremiasi, Jeremias Palumbo aurrera, Dani Aizpunentzat. Lastima, ongi egin du keinoa, baina geratu egin dute. Eta hor, benbazu egin dio hor. Nik uste dut, ja, txartel hori atatzeko garai dela. Guatzen Dani, hori da Eta Dani. ez du aterako, bizkor atera nahi izan dute ez geratu dute, eta ez du txartelik aterako berriz. Hori berriro ere, Danik lehen hau indo... Jokoaren kontrako keinu bat da, ez? Antijuego esan dana. Eta bain nik uste berriro ere berdin indula. Han leheno bi, oain beste bat, nik uste jan inditula hiru, eta guri oso goresti atatzegu akats bat, baina behai nahiko merkeitzai atatzen. Ba bai, eta bat baino gehiago gainera. Mikel García aterako du baloia. Asier Alvarez deulate jetxi du. Baloia utzi, erasora ongi. Bazi joan jontu dela, entxe guaia egina zuen eta... Baina partziala pitatu du. Lastima.
Entxego egina zuelako. Valentziarrak. Tuxe Gerrikarentzat. Ea. Ostikoz. Urrundu. Asier Kortarena da baloi hori. Aldamenera. Dana izpunetzat, Ostikoz, besaindarra korrika, baloi hori ordea Gernikarrak harrapatu dute, beraiena da. Ostikoz urrundu nahi izan dute beraien zelaitik. Phil Hashford baloiaren biana, ez. Ongi hor ordiziarrak. Baloi hori gurea da bai jauna Jeremias ongi. Bai, Entxegua! Eta bai, iritsiko da Kori. Entxegua da, 5 puntu gehiago eta bonusa ziurtatuta, orain partida irabaztaren 4 puntuak dira ziurtatu beharrekoak, Argaitz. Alaxe da bai, ja puntua lortu dugu, orain beste lauek. 27 eta 20, eta Entxegua gauzatzeko aukera aldaketa izango da Gernikako lerroetan, bai. Baina etzai gustatzen taldearen, etzai gustatzen. Dinamika gaurkoa. Nagusitasune behar dugu. Esan behar dugu, zu, hona etorri zea, bai, Gernikako zea, bai, ni hemen zare Altamira etorri zea eta nik aintzen dut hemen. Hori, aginte hori ez zetik gusten. Oso, jos, eta azken finean betikoa, psikologikoa da, baina, joder, guazen esatea aurkariri, hemen zaude. Eta hau zelai zail bat da, eta hemen guk egintzen dugu, ez? Alaxi da, bai. Eta nahi batzu, nahi dazu partidura dazi, baina zingo zu. Hori behar dugu. Baina arte egok eman dizkiegu, eta espero ezagunez... Hori da, berriz ere tartetxo bat hartuko dugu, Entxegu honekin, eta ea, Danik gauzatzen duen ostiko hau 2 puntu gehiago hartzeko. Eta baita ere oso garrantzitsu, guk bonus ez lortzea baino, osea guk bonus lortzea baino, eak ez lortzea ere bai. Ba bai, sartu da. Eta 2 puntu gehiago, 29 eta 20. Bigarren jardunaldi da, eta ez dakigu denboraldi bukaran. Denboraldi bukaran zeinekin borrokatuko garen eta ze helburu entzat, ez? Hoi da, eta orduan bazpare, bitu, nik 5, zuk 0, albalima da. Bai, zer gertatzen partia maiera, mintzat tartetxo bat hartu du, 9ko aldea, 29 eta 20 ordiziarrak aurretik. 16 garren minutuan gaudenean, bigarren zati honetan. Gernikarrak baloi ateratzeko prest. Joan Tudelarena da baloi hori. Lurrera joan da. Atzera. Kori Simpsonek aurrera ostikoz. Salak hartu du baloi hori. Oaingo defentsa da. Plakajeo behar dugu, plakajeo. Aurrera doa, geratu egin behar da Samoarra. Eta bai, geratu dute Kori eta Jereren artean. Ondo hier, hor estorbatzen da. Atera dute, Longek aldamenera. Venga, prakatu, hor behar da. Presioan, ongi adira, Ordiziarra presioan. Hori da. Baloi hori ea berreskuratzen dugun, berriz ere Longek, bera bakarrik aurrera egitea erabaki du, geratu dute. Alde indi baloia, gurea da baloia. Baloia berreskuratu dugu. Lastima. Eta nahi jokoa geratu, lastima. Baina guztu zu defentsa hon batek zelortzen don. Ea iri, 25 metro galdu hazi, eta baloia jabetza guk euki. Eta baloia guk edukitzean. Hori garrantzitsua, 18 minutuan gaude, 29 eta 20. Ampo, Ordizia eta Gernika, rugby taldea gaurkoan, aurrez aurre. Melea izango da, Ordiziarrentzat. Barrura baloia, hasi da Melea. Aldamenera hor, ongi Dani badoa. Lastima azkenan geratu dute. Atzera baloia, Bauganek, Ritxarri. Bakarri da Ritxar, azkenean hau ere lurrera bota dute, zutitu eginda. Baloi hori gure da, Entxegu marratik gertu gaude. Baloia mugitza erabaki dute, beste aldera goatz. Jeremiasek, lastima, alde egin di baloi horrek. Danik Korirentza, ez, Asier korta barkatu. Lurrera, joan da Dani. Lastima.
Rekolokazio katx latza. Rekolokazio pase txarra izan da, baina baloia jasotzen zona geldi zion. Da, gure helburu da, balima da, entxegu marra iristea, baloia pelotzien hartu barrako. Bai. Hoi da, lastima. Baina, bueno, ja, oain dela 10 minutuko tristurea posten aldatu da. Oain behar dugu, poz hori, puntutan bilakatzea. Hori da. Lau puntuak ziurtatzeko garrantzitsua izango direlako, gogoratu bonuseko puntua egina dugula dagoeneko, lau entxegu egin bai ditu, Anpordiziak, eta aldaketa egongo da. Joanes Mujika, Ormaiztegiarra, Zelaira, Oier, Goia, Idiazabaldarraren ordez, Txaloak Oierrentzat. Barkatu, jokalari garrantzitsua izango da. Aurtengoan Oier eta minutu mordoska bat izango ditu, ez? Bai, hasia, bai. Proiezio handiko mutile da. Behan nahi ebetxo nun dagoen, biarritzen. Hori da. Eta gure ez palberekoa du aurrera Ordiziarra ongi bultza eginez, azkenean baloi hori gatea du. Jeremias egarrapatu du. Ondo Jeremias posesio gara dugu. Joanes utzi dio. Alde indio Joanesi. Alde egin dio Joanes Mujikari baloia. Baina, bueno, ea melea zan eta gure bilakatu dugu. Oain behar dugu, mele hori gurea bilakatzea, baina orden baten ondon. Osea, orden baten barrun. Ez baloi atzaka pasau eta hainaz fijatzen, ze perfekzio bizten nahi zen, Bai, Jo. ala da, nik ez dut esaten, Jo. bildurra ematen oso hartzen zarelako pixka puntilloso, Bai, jo. Baina, bueno, beti hobe beharra bilatzen dut izangoa. Hori da. Intentzionarekin, beti. Alatxe da, bai. Ba, 20 minutuan gaude. Beste aldaketa Pasatuta bat. bigarren zatiaren erdia, eta 29 eta 20 bonusarekin. Guregatik, oraintxe bukatuko balitz, arazorik ez. Aldaketa. Gernikaren lerroetan 22 zenbakia sartuko da, Agoitiz, da? Eta Zelaia utzi La Torre, Torre, bai, apertura. Hau nire kintakoa da. Gau bai? Bai, nik honen kontra urte askotan gatu dut. Zu baino ibili luzeagoa izan du orduan. Ez dakit, nit 8 urtekin hasi nintzen. Hau ez dakit ez ari izan. Ergior. Gurea da. Ea, lastima, loia galdu dugu eta arriskua gainera. Aztibili dira ordea Ordiziarrak geratu dute. Richard dauke baloia. Jode, Richard, zein dartxu etorri dan. Ostigo aurrera, Bai, beste bat, Phil. Eta entxegoa. Beste bat, hori da. Zerretzat eta orain bai, tarte gehiago hartzen dugu. Da, lasaitasun bat, eta nik gehien nahi detena. Zalegori poz bat eman. Horako... Bai, ez da. Zalegori eskertzea, bai gandero ona etortzen, ematen duena, ez? Horixe da, eta iazko demoraldi gazigozo... Bai, demoraldi arraroa izan zen, ez? Bai, sensazio gazigozo batekin bukatu gendun, eta aurten, guazen ondo hastea, pozakin, eta... alaitasun eta poza kontagiatzen, edo... Ba hori da, 5 puntu gehiago, 34 eta 20, eta Realari bigarrena sartu dut, Ez dira inon gehariko. 23 minutua sartzeko gaude, eta 34 eta 20. Markagari honek bai lasaitasun gehiago ematen du. Alaxia, bai. Oain esan dezun Realan emaitza, ze garrantzi duan psikologiek kirol mailan. Gaur, ez dakit zientxo jokatu duen, baina hauek izan ziren Madridei egur eman zitenak. Real Madridei. Bai. Atzo 8 sartu zikio mestatat batei. Bai. Eta gaur gutxi eta bi galtzen. Osea, bitu goi mailako kirol baten psikologik ze garrantzi dauken. Begaraien Benito Floro hasitzen psikologo Bai, lan egiten. psikologoak sartzen taldeetan. Eta ikusten dugu ze garrantzitsu dan. Bostikorako prest. Eta Eta barrura, bai jauna, 26 eta 20. Anpordizi aurretik, Gernikaren aurka. Aldaketak izango dira Gernikan, eta Ordiziarren ezaguna dugun bat sartuko da, Oskar Astarloa. Bai. Honek ere zenbat urte jokoan, ez? Hau jaio da, 75 urtean orduan, dauzke, 39 urte dauzke, oin goitu edo dauzke. Egi esan da, Baiona jolastu du top 14, Osea, Bai, Frantziko goi mailan jolastu dutako jokalari da. Ordizian ere izan zen, eta Gernikan dugu orain. Ongi hor.
Ostikoa eman du, Dani Krolek. Lastima, ez. Lastima baloi hori kanpo latera. Dani izpuntzen. 26 eta 20, marka joan. Eta badirudi bi aldaketa gehiago ingo dituela Ordizziak, Ekaitz Sadaba eta Iker Arretxea sartuko dira zelaira. Bai, leheno, defentsa. Naparrak, biak. Leheno, defentsa nadon egizketan da psikologi eta azken finean dana da hori. Hori, estatu batetan gu baina aurrera eta dijoazte gai hontan da defentsari ez dute defentsa deitzen. Atake defensibo deitzen dute. Hoi zerrati da, atakea, osea, defentsa, psikologikoki defentsa da, zu gutxi gozarako, zu eizelako, zure txea o zure baloia o defenditzen. Hori da. Orduan, psikologikoki zer garrantzioa, atakea. Orduan, deitzen dute, atake defensibo. Imaginatu duzu, psikologik ze garrantzi daukeen. Bai ez, hitza aldatzen zaio konnotazio hori galdu ezta eta eraso moduan planteatzeko defentsa, ez? Ba aldaketa! Gernikaren lerroetan ere, Bizemakia Bilbaok utzi du. Eta no sartu da? Nazet ikusi. Ikusi baina pentsatzen dut. Hainitzen ikusten atxika jende edo, izango zela. Asiera retxea sartzekoa dela. Berez Joan edo... Bai, Joan da. Bai, Joan Tudela, Valentziarrak utziko du zelaia. Gure taldeko motorretako bat. Ba, bai. Beti aurrera, aurrera, aurrera. Txalo zaparra da, Joan Tudelarentzat. Berak ere zalei itzuli die. Txalo eskaintza hori eta jokoak jarraitzen du. Iker Arretxea sartu da Tudelaren ordez. Abantai dauki, Erasoan... Ondo, hasiera. Gernikarrak, atera dute baloia, Oskar Astarloa aurrera egin nahian doana, lurrera joan da, baloia atera dute, erasoan jarraitzen dute Gernikarrek, entxeguaren bila, ongi jokatu dute hor, baina oso ongi Richard erasoa geratuz, baloia berreskuratuz. Nik ikusten detor, lokomotora detorri zeura, ez? Bai, bapatean gainean ikusi du eta berandu zen, ez? Ikusi edo sentitxu? Bai, sentitxu, nik ikuste dut morarik ez dela eman. Hori da eskertzeko, eske plakaje horik osos, brrr. Mine fiziko ematen duen batzutan, o batzutan ez, baina esatezu, joder. Hau nundik etorri da eta nola etorri zaiten? Hori da. Eskerrak. Ba, melea izango da, Ordizziarrentzat, 27 minutuan gaude, 36 eta 20. Marka Joan, 14 minutu oraindik. Geratu egin du epaiak. Berriz ere, melearekin hasiko dira. Gogoratu Ordizziarrena dela. Sartu du baloia, bultzaka bitaldeak. Baloi hori hortik atera behar dugu. Joanes, aldin di baloia, Joanesi, lastima. Lastima baloia galdu dugu, 30 minututik gertu. 10 minutu faltako lirateke, 36 eta 20, Ordizziarrak aurretik. Melea garrantzitsue. 10 minutu falta die eta kentxiko gara lortzen badue, gorak egin dizakete, Bai, azkeneko minutua gogorrak izan daitezke Ordizziarrentzat. Sartu dute baloia. Salak atera du.
Richard egongi heldu du, baloi hori berreskuratzekotan izan gara, baina ez, Gernikarrena da. Aurrera egin nahian da hil, Zentxe Gubila. Geratu dute. Hor da, Richard baloiakin, ea lortzen duen baloia. Richard hauke baloia. Ze lana egiten nahi dan Richard gaurko unontan. Ostiko zatera dute hortik. Guazen presionatzea hau. Presiona gomar da Iker Arretxak, berandu egin du plakaje hori. Eta sarratu egin zaizkio Gernikarrak, egia esan baloia askatua zuen dagoeneko. Eta golpe galanta eraman du gainera Agoitizez, Ogoite bat zenbakia Agirrek. Eta txartel hori asierri, hau lotxagarri da, hau lotxagarrie da. Eta zergatik atera dio? Ba, 10 metodan etzeolako. Eak azkarata due, etze duan 10 metola. Ba, txartel hori asierra loaretu laten entzat, 10 minutu izango da kanpoan. Eta Gernikarrak burrokan jarraitzen dute. Guazen presionare, baloi hori izin atera. Entxegu baten bila, partida sartuko dituen entxegu baten bila, 10 minutu beratzea partida amaitzeko, 36 eta 20, aurretik ordiziarrak. Hori da, guazen defentsan hor. Atzaka junda itxezela Gernikarrak. Aurraka juntza jo. Lastima, bai, ez da, hori, abana izango zen. Eta lehen Richard izan da lokomotora, dain usteet Bogan izan da lokomotora, beste harrapatu bai, da. eta min hartu du hor, Gernikako jokalariak. Bai. Baina nik ez dut ulertzen. Guk 36 puntu. Lau entxegu ez, bost, barkatu, bost. Bost. Bost entxegu, bi txartel hori. Eak, 20 puntu, 0 txartel hori. Ezin da, osea, guk bost entxegu sartu itxeu, gu nahi jokatu, ez? Harik eta puntu gehien nahi lortu, gu nahi jokatu. Eta beti guri santzioa handigoa. Nik ez dut ulertzen hori. Ez, egon direnean gehien bat, hori, jokoaren kontrako bi edo hiru, ez? Baina gu azira bazten, guk ez dena, bai. Hori, Ba, 8 minutu partida amaitzeko 26 eta 20. Melea gurea da. Sartu du baloia Mikel Aizpuruak. Atzera, Mikel Aizpuruak. Danik Role Gostikoz. Urrundu, hor dijoa fil presioa. Eta fil presiora. Hori da, ondo. Baloia kanpora joan da. Azkarata due. Azkarata due. Ondo asier. Ongi hor asier arratxea. Betxu zelan garantzitxo egin don. Egia esan jokalari langilea dugu. Ikaragarrian nola lapurtu diguten hor baloia. Bai, apoio faltan. Despiste latza egon da hor. Jendeak falta zen. Gure da berriro. Eta Richard. Segi Richard. Asier kortari, Richarrentzat berriz, Richarrek atzean utzi du, Mikel Aizpuruak hori. Bai, segi. Dani Aizpurentzat, jarraitu izan balo, ez da iritsiko otezen, geratzea erabaki du. Gertu gaude, baloi hori gura ezin dugu galdu. Oso ondo. Oso ondo, Joanes Mujika. Ongi korik, Richarrentzat. Guazen Richard, segi zo Richard. Ez du erreza izango, geratu dute azkenean. Alde indio baloiak, lastima. Alde indio baloi horrek, baina... Lastima. Eta Ekaitz Sadaba sartuko da zelaian. Ekaitz Sadaba sartuko da zelaian. Loren ordez. Bogan izango da, Bogan lomas. Min hartuta egian. Ez. Demora luzea da. Bai, ez da. 7 minutu falta die eta guazen. Deskantzatu dezala. Bai, hasi da, bai. Ba, kanpora, Zelanda berritarra. Ekaitzaoan aparra sartu da bere ordez. Dios, handi da, Bai. Tio, da hola ikustezu urruti, bai, baina gertu ikustezkio,
Bularra handia du gizonak. Guain izango zen garrantzitsuen milea biraztea. Ba, bai. Ikusten hor, Ordiziako jokalarea min hartu dagoela lurrean. Bai, uste Richard dala. Plakatu diotenen ustez, baloiaren gainean erori dela, eta hor, aizei pegeitzen eta askotan igual, baloia oso da duzu, sorbaldan mina, claro, zorue, baloia eta zu. Da, aurkarie, zure gainen. Da, hori, askotan mina hartzen duzu. Ba, 6 minutu, falta dira. Margaitz nigatik bukatu da dira, Horrela xe. 36 eta 20, ala. Sekretu txikira konta baizut. A ber, bota. Ordizi Rubel Karteko horrin, foron, porra egiten hasia. Porra, orditziko emaitzaren. Bai, markagailua, esmatu behar da. Da, nik ezakit ziur, Uste jarri nola, 53-20. Entxegu bat sartzen badeu, transformatutakoa. Porra zuretzat? Porra azken finen da, puntuazioa da, demoraldi guztiko puntuazioa. Da, usten dut, Ez nau ziur, behitu zenbat, enaiz eta goatzen ziur, ze jarri non. 53-20 horako bat. Olako zerbait. Orduan behitu. Entxegua gehiago dara, Entxegua gauzatu eta fuera. Richard lortu hartzuna. Horendi badira, minutuak, 5 minutu, ea zer gertatzen den. Bai, azken finean beti web horrin, jendea sartzen da. Izaten da mugimendua, gaina foroan, Bai, baina ja itzalitea zeon, eta beti berpizkunde bat nahi gendun hori. Eta porra egitera. Batek esan ziten, zerik ez porra. Pentsatu, goazen egitea, azken finean bitu. Jende asko animatu da, eta bisita asko egiteo, eta bitu. Da, demoraldi guztien orduan, jarraipen bat izango do. Eta hori da, eta jendea sartzen da astero, ez da? Hori da. Porra egin, porra begiratu. Erasoan hor, Ordiziarrak. Oso ondo Richard, Azkar Mikel, zabaldu baloia Mikel. Jo garatu dute eta ikusten dugu, Imanol Aldano ondo. Zelaira ateratzeko prest dagoela, ea denborarik ematen dion, 4 minutu geratzen dira. Partida bukatzeko. Zer? Makietara? Makietara? Nik melea eskatuko nuke. Bez, 36 eta 20rekin. Melea. Nik melea eskatuko nuke. Eta bai horrekin izango niola Gernikari. Nere txintzaude, eta nik aintzen dut Altamiran. Nahiago izan dute ostikoa. Ez da ostiko zaila, hortxe badanik rol. Barrura eta 3 puntu, beraz, 39 eta 20 markagailuan. Eta Imanol Aldan ondo, Idia Zabaldarra hau ere, zelaian sartuko da. Bai, eta Jeremia Sedokore jatako da, ziurrenik, hori izango zen aldaketa naturala. Ba ez, Dani Aizpun. Dani Aizpun. Izango da, zelaitik aterako dena. Txalo zaparra da honentzat ere. Eta aipatu izan diguzu, ez? Jokalario garrantzitsua izango dela etorkizunean, ez? Hasi da, bai. Gaztea da, asko du emateko oraindik Danik. Ongi hor, Ordiziarrak, baloia mugituz, erasora joan nahi dute azken etxagoa sartu nahi dute. Alde indi baloiak. Egin dior, hori eta ekaitzen artean. Kontuz kontra erasoa. Kastigli honi zen, erasoan zijoana. Baloian mugitzen ari dira, Gernikarrak, lurrera azkenean. Gernikarrena baloi hori oraindik. 2 minutu partida bukatzeko. Oso ondo, oso defentsa ona. Melea izango da partiduko azkena izan daiteke, minutu bakar bat geratzen baita partida maitzeko.
Eta Melea geratu dute. Ez da egit. Zer da egin epaia? Partida amaitzeko minutua geratzen denean, maten du orain konpondu nahi dituela danak, ez? Ze konpondo, ez pitatuta? Melerako pres, berriz ditaldeak, orain bai, Miguel Aizpruk baloia barrura, Richarrek berari bandio, Negaldanera, Danirentzat, Danik Fili, aurrera egin nahian, Zelanda berritarra. Lurrera joan dau ere. Joanes Mujik aurrera egin nahian, lurrera joan da. Atzera, Jeremias, baloiarekin. Richarri, bakarrik doa, Samoarra, alda benera ongi mugitu du, lastima ies egin den orkoriri. Gernikarrek berreskuratu dute baloia, jarreki harrapatu dute El Sayed. Eta hor Richarrez zerratik pasatu du? Bai, bakarrik jarraitzeko beta bat zuen, ez? Eta leku ere, bai, nire egizan harritu. Beta, denbora, sasoia, indarra, gogoa. Ba, ez da, Bala, jago izan dut, erabakia. Hartu du, pasa ematearena, eta 40 minutua igaro dugu. Hemen ezin da asko geratu. Gernikako jokalariak min hartu da dago zelaiaren beste aldean. Esan dago, honek eman beharreko eman ditu, 39 eta 20 Ordiziarrak aurretik. Eta 41 minutuan sartu gara dagoeneko. Bairu aldaketa egingo dutela, min hartu da dagoen jokalaria. Aterako da eta 8. Bai, 8 zenbakia. Malaetxebarria. Ba, ez da min hartu da dagoen jokalaria aterako. Beste bat, ez? Bai. Ba, ez daki, eak... Behaiek ere ez dakiten horra aterako den, baina bai, min hartu da dagoen atera da beste aldean. Zelaia utzi du. Melea... Eta Melea, 42 minutuan sartu bargarenean. Eta Asier barrura. Asier ere barrura, bukatu zaio 10 minutuko zigorra. Hendik ez. Bai, hori da. Sala aurrera egin nahi handa biena. Astarloa, Malatxe barriarentzat, Aure lurrera. Gernikarrak azken saiakera egiten ari dira. Ies egin dio, Richarrek, Ies egin dio, kanpora joan da. Bizkorratera nahi du. Xapo. Amaitu da. Eta amaitu da partida. 29 eta 20. Etxean, jokoan zuden, lehen pontuak gehi bonus bat. Hemen geratzen dira. Hori berri hona da, ez? Ba, berri hona eta beharrezko berria. Hasi da, bai. Ederki, bueno, ba, hausi izan da, denboraldi honetan, etxean, hanporrezian jokatzen lehen partida, gustora goatz, 5 punturekin, eta bueno, ba, hemendik bi astera berriz ere, hementsi izango horrela, ez, Arkaitz? Hasi da, bai. Hori da, eskarrik asko gurekin izateatik gaur bere, Arkaitz, eta nola ez, ikusentzuleok, mi esker, zuei ere gogoratu, urrengo etxeko partidan ere, hementxe izango garela, eta zuzenean, eskainiko dizuegola, bai Goierri Telebistan, eta baita streaming bidez ere, GTV.infon, mi esker, eta ondo izan!